bildu gara azaroan abiatu genuen kanpainaren baitan, abiatu genuen kanpaina bat Israel desegitera bidean, harreman eten lelopean, uste dugulako hemen Euskal Herrian Israel zutik mantentzen duten harremanak seinalatu eta hoiei presio egitea dela hemen herri palestinarari egin diezaioke egun ekarpen handienetako bat. Eta zentzu horretan gaur egiten dugun kontzentrazioa da kanpaina horren baitan kapitulo bat, eta zehazki etorri gara BBVak eta baita bestelako euskal banketxeek dituzten harremanak edo genozidioa, Israelgo estatua eta beraz genozidioa mantentzen daukaten erantzunkizuna seinalatzera. Batetik Israelen bertan kokatuta dauden eta negozio egiten duten enpresak finantzatzen dituztelako, eta baita ere, zuzenean ere bai, oraintxe bertan Gaza bombardatzen ari diren armak ekoizten dituzten enpresak finantzatzen dituztelako banku hauek edo enpresa horietan inbertsioa dituztelako. BBVA da haietako nagusietako bat, baina esan dudan bezala beste euskal banku batzuek ere badituzte adibidez Indra enpresarekin inbertsio ugari. Eta, beraz, etorri gara ona seinalatzera, hori dela borrokatu behar duguna, eta ez dela nahikoa herri palestinarrari elkartasuna adieraztearekin, eta presio egin behar dugula hemen, gure etxean, gure ondoan ditugun harreman horiei, eta egin nahi dugu dei bat adiegoteko abiatuko ditugun urrengo borroketara, hain zuzen ere Tel Aviveko Makabi taldea, otsailean Gasteizen izango delako, eta talde horrek ere bai baduelako, betatzen duelako kriston funtzioa, edo funtzio handia Israelgo estatua normalizatzen.